Datorren ekainaren 21ean, ostegunean, Kataluniako prozesuaren inguruko hitzaldia izango da Elai aretoan. Hitzaldi honetan, miradas en torno al proces, del tablero catalán a la encrucijada vasca, elkarrizketa liburuari buruz ariko dira Txema García Paredes eta Ramon Saio egileak. Azken hau, Euskal Herriko Unibertsitatean ikusentzunezko komunikazioan katedraduna da, eta kultur zein komunikazio politiketako egitura eta ekonomian aditua. Gainera, Ibarretxeren gobernuan kulturarloko aholkulari lez jardun zuen. Euskadiko estatutu politiko berria eta 2008ko kontsulta legea babestuz. Txema García Paredesek kazetaritzan ibilbide luzea burutu du. Egin eta gara egunkarietan lan egin du, eta bere ibilbide profesionalaren azken urteetan Kulturklik plataformako koordinatzailez aritu izan da. Akeleku txokoak antolatu duen hitzaldi honetan, izango den beste parte hartzaile bat, Garbine Bihurrun epailea dugu. 3 adituen azalpenak entzun ahal izango dira beraz ostegunean. Ekainaren 21ean, Elai aretoan, arratsaldeko 8:00 aurrera.